bidaia, bai, apasionantea esango nuke. Ikerketa hutsa eta aurkikuntza hutsa da, beraientzako. Orduan hor, plazerra, ilusioa, motivazioa, barne motivazioa. Hau dana, bakoitzak bere erritmoan eta bere moduan egin badezake. Ezin badu egin bere moduan eta bere erritmoan, hori dana zapuztu egiten da. Gainera umeak gizarte honetan. Eskolara etortzen direneako asko dakite hizkuntza idatziaz. Ikusi dutelako leku guztietan. Eta uste batzuk, hipotesiak eta ideia batzu dituzte horren inguruan. Orduan, hipotesi horiek eta uste horiek frogatzen, aztertzen eta testuekin jolasten, joaten dira hipotesi batzuk deuseztatzen, beste batzuk eraikitzen, beste batzuk garatzen eta edo aldatzen. Beti zentzua duten testuak eta egoerak eskaintzen badizkigu. Eta orduan deskubritzen joaten dira, helduok nola arraio egiten dugun jakiteko zeina o grafia horietan ze jartzen duen eta nola egiten dugun, esan nahi dugun hori hola plasmatzeko. Eta hola joaten dira ikerketak egiten. Eta hizketan ikasten duten bezala, hau da, hiztunekin inguratuta eta hiztunek beraiei hitz egiten dietenien bezala, hizkuntza idatziaz jabetzen joango dira, giro alfabetizatu batean, irakurle eta idazleen artean egon ezkero, eta heldu baten, testuekin harremanetan, noski, hizkuntza idatziarekin harremanetan, eta heldu baten laguntzaz edo. Eta ikastea plazerra da beti. Eta jabetzea ikasten aizeala, oraindik gehiago esango nuke.